Hori mendia oinez igoko dugu, Larrondo Lakartxeta babes gunea ezagutuko dugu. Erronkari herria bisitatuko dugu eta Hirubeien zerga ospakizunean egongo gara. Larrauko portuan gaude, Iturza eta puntuan, 1550 metrotara. Gure gaurko saioaren helburua, Gibelian dugu, Hori mendia, 2017 metrotako garaiera duena. Nafarroako lehen 2000 metro baino garaiago den mendia. Ikusten duzuten bezala, naiz eta eguraldi ona daukagun, hotza egiten hasten da. Naiz eta udazken hasiera izan. Beraz, horrelako mendi garaietara etortzean, motxilan, berokia, zapela eta baita eskularruak ekartzea gomendatzen dugu. Eta orain, ibilaldiari hasiera emango diogu.
Kaixo, atzean dugun hau Keleta La Kartxela mendia da, eta ondokoa La Rondoa. Bi mendi hauek eta hauen inguruan dauden baso eta larreek gaur ezagutuko dugun babesgunea osatzen dute. Belagoako baiaran gaude, La Rondoa La Kartxela izeneko babesgune honek hemendik mendebaldera zabaltzen da Abodiko mendilerroarekin elkartu arte. Beraz, Natura 2000 sarean dagoen kontserbazio berezirako eremu honek Orreaga Iratiko oihanarekin elkartuko da. Ekialdeko Pirinioetako mendiadar garaietan gaude, eta ondorioz, bioeskualde alpetarreko ezaugarriak beteko ditu. Altueraren aldaketak eragin zuzena izango du hemen bizi diren animali eta landareetan. Eta hemen nahiko argi ikusten dugu hiru atal desberdindu daitezkela. Mendi magaletan basoak ditugu, haien gainean belardi oparoak, eta goikaldean puntu garaienetan arkaitzak. Baldintza desberdin hauetara moldatutako izaki bizidunek dibertsitate aberatsa emango diote ingurune honi. Gaur Erronkariko baiaran gaude, berez hemen daukagu Erronkariko herria. Erronkari famatua da, alde batetik hemen bertako artzainak, hemen zituzten haziendak, ardiak, behiak eta bar, batez ere ardiak, neguan hegoalderantz eramaten zituzten, bardeetara. Bestaldetik baita famatuak dira hemen pasatzen ziren almadiak, hau da, hemengo oihanetan eta mozten zituzten zuhaitzak gero hemengo ibaitik eramaten zituzten, eta baita hemen sortu dira pertsonai famatuak. Hemen sortu zen, adibidez, Julian Gaiarre, kantari famatua, 19. mendean, eta baita hemen ditugun etxeak, Doneztebeko eliza, sortzen dute olako estampa arras-arras famatua dena.
Gaurkoan, botikinan barnean ze gauza eramaten alditugun azalduko dizuegu. Lehenengo gauza erran behar dena, erabiltzen dakizkigun gauzak erabili behar direla, o eraman behar direla, edo sartu behar direla. Hemen horrelako adibide bat jarriko dizuet, alde batetikan pegatinazko puntuak ebakiren bat egin ezkero, ongi etortzen aldirenak. Sueroa eta gasak, zauriren bat garbitzeko. Hemen orratz esterilizatua, babaren bat atea ezkero eta zulatu behar ezkero, esterilizatutako orratza, pintzak edo zein gauza ateratzeko edo aizturrek ibuprofeno ere eramaten alda. Eskularruak, latesko eskularruak. Horrela, besoa min egin ezkero, zintzili jartzeko benda. Konpidak edo antzekuak babaren bat atea ezkero, edo atera baino lehen nabaritzen badugu baba aterako dela, babestuko digun konpidak. Tiritak. Erretzen bagara horrelako gel bat. Bendak. Eta esparadrapua. Eta bai, derrigorrezkoa eta nahitaezkoa beti basartu behar dena, horrelako manta termikoak. Nik beti kandela batekin laguntzen dut, edozein momentutan norbait oztua dago, ongi babestu eta kandela barnean piztu ezkero, temperatura handia lortzen delako. Jakin ere, norbaitek, edozein eritasun edo alergiarik badu, honei beharrezko botika edo gehitzea. Adibidez asma baduzue, horrelako bentolina edo listorrei alergia baduzue, beharrezko medikamentua. Ibilaldiaren erdibidean gaude, orain hori txikiaren azpitikan pasatuko gara, gero hori handira igotzeko. Ikusten duzuenez, landareak hormatzen ari dira, lepoetan haize bolada handiak ditugu eta hotza. Ea gaurkoan horik ez dizkigun ateak ixten, eta ixten badizkigu jakin behar dugu ere buelta ematen eta mendia ez da mugitzen lekutikan. Beraz, hortxe izango dugu beti.
Erronkarira etorri gara, bertan naturaren interpretazio zentro bat dagoelako, eta honi buruz informazio gehiago jasotzeko Amaia Galerekin elkartu gara. Kaixo, Amaia? Kaixo. Mila esker gurekin egoteagatik, lehenik eta behin. Naturaren interpretazioa duzu hemen zer dela eta babesgunerik edo natura oso garrantzitsua da Baiaran, baina baldago babestua dagoen zatirik. Bai, hemen baditugu, badago erreserba natural bat, Nafarroako handienetarikoa dela Larrabelagua. Bai. Vale, eta hor barruan aurkitzen dugu La Kartxela eta Larrandoako babesgune bat. Bai. Eta bar ditugu ere graduazio altuenetariko beste bi babesgune batzuk direla Aztaparreta eta Ukerdi. Bai, suposatzen dut orduan, horiek ardatza hartuta interpretazio zentruan hitz egingo duzuela animali desberdinei buruz eta bertan topatzen diren ezaugarri desberdinei buruz. Hori da, bai, hemen, natur interpretazio zentroan baditugu ikusentzun batzuk, hitz egiten dutela, hori, inguruko landaredi eta animalien inguruan. Eta gero bai egiten ditugula ateraldi batzuk, naturgune desberdinetan zehar, hori, jendeari erakusteko, pixka bat hemengo bizimodua, hori, animaliek ikusten dituzten arrastoak, hegaztiak, pixka bat guzti hori ezagutzeko. Beraz, bisita gidatu moduko bat izango litzateke, kanpoan beti ere. Bai, udazkenean eta udaberrian gehien bat egiten ditugu kanpoan. Bai. Eta neguan bai egiten ditugula, zentroaren barruan. Bai. Eta gero bai ateratzen garela noizbehinka erraketekin, hori, Belagua inguruan. Ekintzaren bat egiteko. Bai, hori da. Oso ongi, orduan biak egiten dira, eta beraz urte osoan zehar egin daitezke. Bai. Eta interpretazio zentroa urte osoan zehar ere irekia dago? Bai, urte osoan zehar. Eta etortzeko izena eman behar da, librea da sarrera? Sarrera librea da, etortzeko nahi duzuenean, eta gero bai ateraldietarako izena eman behar dela. Normalean gure web orrialdean baditugu, igotzen ditugu jarduera horien egutegia, eta deitzea edo email baten bidez izena eman dezake. Beraz, informazio guztia webgunean duzue, Erronkariko zentroan. Hori da, Zinronkal. Oso ongi. Eta aipatu duzu, bisita horietako batetan aztarnak ikusteko aukera dagoela. Aztarna hauek ze animalirenak izango lirateke? Gehien bat hemen ikusten dira ugaztun handien aztarnak izan daitezkela basurdea, pasakatua, lepa horia, lepa zuria, horrelakoak. Anitza orduan, asko aurkitu daitezke. Eta ugaztun handi bat ere hemendik ibili izan dela entzun dugu? Bai, ibili izan da. Aspaldi ez duela seinalerik eman, hartzak, baina bai. Hartzak orduan ingurutik pasatzen dira? Bai. Garai batetan ere Kamil ezaguna hemen bizi zen? Bai, 2014an edo hil zen, baina... Eta orain etortzen direnak ez dira Erronkarin bizitzera gelditu, bisitan etortzen dira orduan? Normalean Frantzialdekoak izaten dira, edo bestela Aragoiko baten bat ere etorri da. Orduan bi sarrera edukiko genituzke, bat izango litzateke Anso Garde ingurutik eta bestea Belagoatik. Bai, Ezkaurre hori inguruan. Bale, oso ongi. Eta lurreari buruz hitz egin dugu, esan duzu hegaztiak ere badaudela. Bai, hemendik baditugu ugatzak, badaudela, hemen oso gutxi ditugu. Baditugu ere alimotxeak, ez dakit euskeraz. Bai, saizuriak, saiak ere hemen baditugu desente. Orduan, bai bera eta bai gora begira ibili beharko ginateke hemendikan. Oso ongi. Orduan, animali asko ditugu zonalde honetan, baina ez dira beti ikusiko, suposatzen noiz da errazago ikusten? Errazago ikusten dira edo goizaldean, nahiko goiz, edo bestela gaualdean. Gaualdean, ateratzen direlako janaberen bila. Hori da, bai. Eta gaualdean ekintzarik egiten alduzue horiek ikusi alizateko edo beste ekintzaren bat antolatzen alduzue? Bai, hemen, Erronkariko baiara da, gaueko zerea ikusteko gune aproposenetako bat hemen Nafarroan,
eta ere antolatu izan ditugu ateraldi batzuk gaueko zerua ikusteko, izarrak, konstelazioak, planetak, eta hala. Eta bidean animalik topatu alduzue horiekan egiterakoan? Bai, ikusten dira, bai. Batez ere, hori hemen, ez ditugu den aipatu, baina orkatzak eta oreinak ikus daitezke batez ere Belagoa bidean. Hori, Belagoa bidean, eta basauntzak ere bai, sarrioak. Bai. Orduan sarrio populazioa handia dago orduan? Bai, nahiko txo, bai. Oraintxe San Martin lepoan gaude, hemen dago San Martin harria, mugarria, hemen ere atzekaldean daukagu Auñamendi mendia, eta hemen puntu hontan, orain dela ia 700 urte, bake bat sinatu zen, non eta Bearneko herri batzuk eta Erronkariko herrien artean, Erronkarikoak uzten dituzte hemengo larrak, hemengo belaiak, Bearneko behiak hemen bazkatzen eta batez ere hemengo ura edaten, eta horregatik Frantziako edo Bearneko herri hauek ordaindu behar dute Erronkariko bailarari 3 behi. Hau da 3 behien zerga. Dakigunez, hau da Europako zerga edo tratadu zaharrena. En el paraje denominado Piera de San Martín, punto denominado Hernaz, el 13 de julio de 2018 se reúnen los representantes de ambos valles que al final constarán con sus firmas, conmigo el secretario de la Junta General del Valle de Roncal, y acto seguido, como es costumbre inmemorial, se colocaron los representantes expresados alrededor de la Piera de San Martín, estando los roncaleses en su territorio y los baretunenses en el suyo. En esta actitud, el señor alcalde de Izaba, presidente del acto, preguntó por 3 veces seguidas a los representantes de Baretús si venían dispuestos, como en años anteriores, a pagar el tributo perpetuo de las 3 vacas, de 2 años de edad, sin tacha ni lesión alguna, por consiguiente de recibo en cumplimiento de la sentencia arbitral de 16 de octubre de 1375, la sanción de 22 de agosto de 1642 y Tratado Internacional de Límites entre ambas naciones, a lo que contestaron afirmativamente. Seguidamente, como se viene practicando, uno de los baretunenses colocó la mano derecha sobre la citada Piera de San Martín. Sobre esta mano colocó la suya uno de los roncaleses y alternativamente colocaron sus manos derechas todos los representantes de ambos valles, quedando sobre todas ellas la del señor alcalde de Izaba, quien en tal situación pronunció en altavoz por 3 veces seguidas las palabras "Pasaban", que repitieron los miembros baretunenses como señal de seguir en continua paz y fraternidad a ambos valles. Acto seguido se procedió a reconocimiento de las vacas y reconocidas y declaradas sanas y buenas 3 de las que se presentaron, fueron recibidas la primera y la tercera por los representantes de Izaba y la segunda por los del Tarro, a cuya vida corresponde este año en el turno establecido entre la misma y las de Garde y Urzain, de cuyas vacas el señor alcalde de Izaba como presidente entregó a los baretunenses el oportuno recibo. Y finalmente, los representantes de ambos valles procedieron al nombramiento de 4 guardas para los puertos paseros de Hernaz y Leja. En el puerto también paseo de Arlás, para el año que da principio hoy, recayendo el nombramiento los roncaleses don Emilio Pérez y don Damián Gorrilla, y en los baretunenses
Mesé Yanmar Sarlat y Mesé Yanmarí Bortés. Fueron representantes de este acto por la vía de Isaba, don Jesús Barace, por la de Utaro Carmen Fallanás, por la vía de Garde José Javier Echandi, por la de Usengue Javier María Landa, por Aret Pierre Calzabón, por Aramis Etienne Serna, por Ange Sorin Jarroyer, por Feas Jean-Claude Costa, por Isor Cédric Piso, por Lan Michelis Campelo. De todo lo cual se extiende la presente acta que firmaron todos los representantes con los testigos presenciales que quedan citados. Félix Pipa, secretario de la Villa de Ansó, Isabel Izalde, consejera de Desarrollo Rural, Medio Ambiente y Administración Local del Gobierno de Navarra, y Jean-Pierre Miranda, del Consejo Departamental de Pirineos Atlánticos, Carlos Bueno, presidente de AESCUA, Juan Manuel Tobán, alcalde de Zagavía, Pierre Coap, alcalde de Lescún, y Ángel Navallas, alcalde de Sangües. Hemen aurkitzen gara, Hori mendiko tontorrean, 2017 metrotara. Iturzaetatik atera, 1550 metrotatik eta 2017ra iritsi gara. Beraz, 460 metroko desnibela izan dugu. Irudi polita hauekin agurtzen dugu gaurko saioa, helburua lortuta, eta naiz eta hotza eta haizedo bolada indartsua jasan, hementxe gaude ikuspegi polita hauetaz gozatzen. Hurrengo saiora arte.
Naturgune honen mendi magaletan barneratu gara bertako baso trinkoak hurbiletik ezagutzeko. Hauetan, pagadiak dira nagusi, baina pinu gorriak ere aurkitu ditzakegu. Basoak garrantzi ekologikoa handia du, hauen aterpean animali ugari bizi baitira. Hoien artean, basurdeak, azeriak eta orkatzak aurkitu ditzakegu. 1500 metro ingurura arte iritsiko da, hortik ora txillardi eta dotaberei lekua utziz. Hauekin batera, era desberdinetako larreak aurkituko ditugu, eta babesgune honen bereizgarri diren lore eta landare alpetarrak topatuko ditugu ere. Udan, mendi gainak aberen bazkalekuak izaten dira, eta hauekin batera sarrio edo basa hauntzak ibiliko dira. Kota Bajuko zonaldera jaitsi gara, naturguneko altura aldaketen adierazgarritasuna erakusteko. Oraingoan, mendimagaleko basoen hasiera ikus dezakegu. Hemen pago gorri asko daude eta baita pagoak ere bai. Tarteka, iratze eta larrez osatutako zonalde irekiak azaltzen dira. Hauetako asko gizakion erabilera eremua izan direlako. Larrondoa Lakartxela babesguneko fauna interesgarrianen artean, eper grisa, Pirineoetako uandrea eta basoigel Pirineoetarra aipatu daitezke. Guk honekin uzten zaituztegu, hurrengora arte.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.